Arluxet hiztegi entziklopedikoak honela definitzen du gaurko hitza: olana, izena, lio, kalamu edo kotoizko oihal gogor eta sendoa aire zabalean dauden salgaiak estaltzeko, kendu ipiniko aterpeak egiteko eta barretarako erabiltzen dena. Sinonimo hiztegi ezberdinetan begiratuta, ondorengo sinonimoak topatu ditugu olana hitzarentzat: eguzki oihal, lona. Hainbat hiztegitara jo dugu halaber, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Aingeru Epaltzaren Rock and Roll liburutik pasarte bat hartu dugu gaurko hitza testuinguruan kokatzeko. Ordu erdi geroago, olana batek gerizpetutako terrazako mahaira jarri berria nintzela, auto handi batetik jausten ikusi nuen.